familia, badakizu Erreala bere zaretu gabe ez dela ezer, eta are gutxiago, probintziako zaretu gabe. Beraz, gaurko derbieguna, beraiekin pasako dugu. Eta klaro, gaurko partidua, atxaldeko 6:30 baldin bada, gaurko derbieguna nola hasten dugu? Bazkaltzen, mazen! Bueno, familia, Muskuilu Herria elkartean gaude, Luis eta Arkaiz, gero bere familiakin pasako duguna eta derbi partidu ikusiko dugu. Eta, bueno, esan diate, Realagatik ezautu ziala, bueno, kontatu pixka zuen historioa. Zu zarauztarra, zu oriotarra, eta Reala, elkartu zen. Elkartu zen, egile. Bueno, egile esan da ni, hain dala 17 urte datik hemen bizien izela. Andria ezagutu, Andriak bizten ezagutzen zitu baino justu, Championsea, Benfica... Familia ezagutu bai, baino hola zeik ez. Bista zakarrik. Eta gero juntatu ginearen, dios, hango aztik. Eta juntzinaten, Lisboa, family erdila juntzat, gure partetik, ni hemen gelditu nintzen ezin nulako lanagatikan, Andria juntzan bizemezarrenakin, Lisboa da, eta Luis bezaldetik bai? Eta niren da nire mazkei. Family guztilla, Luis da gurutzekin, Manchester. Hor ba... Ja dano juginen bai. Baina hor nintziguten bixiat hola ez da? Bai, laportin. Pixka bai. Pixka bai. Nintziguten hola bixiat. Laportin. Eta Luis egartu eke bai, ibilizala Reala Ligera zuzunean bai, zinala. Honen emazten aitata, hor giten hori txaurdun. Honen kontxa iraziski, eta bi kontxa eta bi liga, eta aurten ebarrun. Eta Realen ibilizan, eta bai, hori kontxako bandera, gora. Bai, bi iraziski. Eta galdera ingo ditutu hain, Luis. Kontxako bandera irabazitu denean, buru bat atzen dut? Ez. Burua ez? Kriston. Realakin bakarrik? Hau kristonak errauneko hori. Baina hua izan nuan beste bat, guantik hola hartzen. Ez dut ikusten, baina nabalitzu zailo. Daki honek egazak, eko transformatu itea txike partidu. Gai ikusiko gea, partidu ikusiko gea, ber, nola... Quieto, Bai, igual... Bueno, Arkaiz, bazkaltzeko, pixkat menua esplikatu, zein behar deun, ze presatu dut. Bueno, errexea, hemen gero derbira jumerra da, eta orduan pikatzeko hasieran izango ja patia da urdai azpikua. Ondo. Gero esparrago hauek, txistorra... Txistorra baino ona, esan diate, kepalo girikoa, lehen urten San Tomasetako txapelduna, izanakua, lehen urten, Donostin. Eta gero baita ere, atuna aldape familikua onan botautakoa. Eta gero, piper batzukin, txuleta. Jarrilean, eta gero postria. Postria zer da, derbia o beste postria? Ez, postria jani berda. Sozialen postria jani berda. Pastelito batzuk, gortxak. Vale, Arkaiz, zerrik asko. Bai, goziak gina, Bai. Hasiko gea, egurrien, da ja, bazkaltzea. Venga. Zurrelian bideo bat, Mikel, Bermejo. Zure izena? Aratz. Xabat. Amets, ostia, Xabat, Aratz, Amets, eta? Kepa. Mikel, ni, bale? Loide Etxabe familia ezautu dugu, Ainoa eta Arkaiz eta seme guzti, eta bueno, Luis eta Gurutz ere bai. Galdera bat ingo izuet, 6 zate familia, nola itezue partidu egun baten hau dana mobilizatzeko? Bueno, azkenean egila da antolatu behar da, zehordutan dan, eta gaurtik aurrea, herrin autobusa jartzen eta ziginan ja autobusian jute. Hobeto. Zela, hobeto. Erosko salako, danantzako, bai jun, da bai etorri autobus eziteko. Hala ere, zuek 6 zate familin, muitzeko, zuek ja autobusa behar ez zuentzako bakarrik autobusa bat. Bai, Reala da, no eta jutia dagoetzako familiko plana. Orduan, beti antolatzen dugu, hori da, 6 jotegan toki bakarrenetako bat. Baina Reala da, elkartu zaituena, dana plazatela zeko dira, kepa txikiena, gauzatzekin, baina nik uste okerren izan bala, autobusian atzean jartzeana pijo bira dala, txikia. Hola... Bueno, Arkaiz, zua presatzen naizea, generoa erakutsi behar da, ezta? Generoa, Mira.
Txuleta eharra, izarrak. Itzin deuna izan da, alde baten haragin egiteko, eta jendia nola arraia dakan beste aldian, ez naztuteko orduan. Hasieran bi txuleta jarriko ditugu, eta gero, beste bila. Bestela, profesional. Hemen dana, dana konpartitu berrazioak eta. Baina hoi, nik uste... Hoi da, soziadeko... Hoi da. Esentzia... Elkartea hola da. Zein emango jazunei? Venga. Ortiz, neria aukeratu. Neria, nahizuna, Oi, a ver. Bueno, familia. A ver. Loidi etxabe familia eta Gurutze eta Luis. Oain noa jun bardeu. Kepa, noa goaz oain? Resimentoa. Azkar. Realan resimentoa, azkar. Venga, guazen azkar. Kingoaz Realaren harrera ikustea, Keparekin. Kepa, batorre Reala, pozik? Ai, Goguarekin? ai, Nora animatuko ez du gehiago? realai, Baina Realatik zein, ze jokalari? oia zabal, Eta atzean dakazuna, kamisetan dakazuna? Baitaren eskutik sartu nintzenean bokata eskuan ufangaren boan Horregatik da garrantzitsua futbola orutegi honean jartzea. Ikuste duzun bezala, ume pila eta probintziako jendia erreztasunak edukitzea ona ongo zen. Así que, apuntatu. Familia, ya estamos en el templo, ya estamos en el patio de nuestra casa y hoy, día de derbi, día de partido grande, hemos recibido a los jugadores como se merecen. Como habéis podido ver, muchísimos niños y niñas y gente de la provincia animando a los nuestros en ese autobús. ¿Y qué es lo que toca hacer ahora? Animar y a por ellos. Familia, estamos grabando con gente que viene de la provincia y resulta que me encuentro a esta cuadrilla que ¿de dónde venís? De Vera, de Navarra. Y cada uno de la Real, otro del Athletic, ¿siempre ha habido pique o qué? No puede ser perfecto. No puede ser perfecto él, ¿no? Estamos aquí con Alba, estamos aquí con Unai, ¿verdad? Pareja. ¿Cómo os conocisteis siendo una de la Real, otro del Athletic? ¿Hasta dónde teníais el radio del Tinder? No, pues nos fuimos de Erasmus a Holanda y nos conocimos allí, en otro país. Bueno, es que es el primer derbi que vivimos juntos, así que... ¡Uy, qué bonito! ¡Primer derbi en pareja! Esto es precioso. Pero sabes que si pierdes, hoy vas al sofá. Al sofá de una. ¿Qué os parece la hora de un partido, un derbi? 6:30, sábado. Veis ahí un montón de niños, un montón de niñas, gente de la provincia. ¿No os parece maravillosa la hora para un derbi? Sí, porque yo estuve el año pasado intentando venir y me acuerdo que fue domingo 6:30 y claro, con la uni y todo, venir en coche o bus se me hacía imposible. Y tú lo tienes más fácil porque eres de Donosti, pero el esfuerzo que hace la gente que viene de la provincia a ver los partidos de fútbol, ¿no te parece maravilloso? Sí, yo la verdad que lo valoro un montón, me encanta ver la ciudad así y sobre todo porque siempre presumo de que en Athletic se paraliza la ciudad en Bilbao y para que vea que aquí también se vive con mucha ilusión. Familia, estamos con la media inglesa, Chozas, Pablo, Chozas, ¿qué os parece este derbi vasco? Oye, yo es la primera vez que voy a ver el derbi vasco en directo y me ha impresionado el recibimiento, el buen rollo de las aficiones y el estadio me está flipando. Y como es un derbi vasco, lloviendo. Sí, no podía ser de otra forma, nos estamos calando, pero vamos, yo que soy de la Real, para mí vivir esto aquí es la hostia. ¿Qué tiene que ver un derbi vasco con la liga inglesa? Real Sociedad
la primera gran estrella del equipo ganando una liga, o sea, una Copa del Rey en 1909, era inglés, que metió 6 goles y metió gol en la final. Sí, con esas cositas, más lo que tiene que ver también el Athletic con Inglaterra, va a haber un bidiazo en la media inglesa. Zu, lasai zaude Realak irabaziko duelako? Bai. Familia marrazketa barrekin gaude, ikusi dugu astuntako marrazki bikaina, zertan oinarritu zea? Bueno, azkenean Euskal Derbia zaindu behar den zerbait da, ez? Egun oso ongea hor parrandan, tabernatan tala giro honean, oain bai, a muerte ja partida irabaztea eta gehien gustatzen zaiguna irabaztea dat, baina, bueno, zaindu behar dela giro on hori, ez? Pike sano hori. Bueno, familia, hemen gaude, Joseba Alkorta eta Maite Alkortarekin. Eta zer da zuekin egotea. Bueno, zoritxarrez zuen aita duela aste gutxi utzi zigun, baino nik uste ez zuek hemen zaudetela aita hemen atzean dugu. Eta nik uste, gaur ibili gea jende askorekin, probintziako jende askorekin, eta zuen aita esfortzu handitezun, ez? Anoeta etortzeko, Reala ikusteko. Pila bat, osea, egon da, 63 urte sozio, ez? Eta beak esategun bezala, sozio 63, baino atotxa juten lehenugo, ez? Hau da zuen lehenengo derbia beragabe, baino, bueno, nik uste goitika nahi dela bultzatzen. Egon digan bere gola falta da. Eta baina itxaskeneko urtetan ja gutxi etortze zan eta ni etortzen nintzen bere partez, ez? Eta beti, temporada azte zanean, beti esaten zian. Behitu zazu, nire argazkiak hor segitzeu. Ja, hor urte askotan, baina hemen jarraitzeu, eta hemen jarraituko. Eta gaina gaur, Joseba, Maite, bere gola falta da? Bere gola falta da. Banaguaz, baina bere gola falta da, seguro. Bueno, Amets, galdera txiki bat ingo dizut, zen muzkunda? Bueno, bertso derbia. Bai, bertso derbia esan lagun artean eta giro honean eta tensio gutxiagorekin eta jolasteko gehiagorekin joaten eta ongi, ez, ongi joan da eta goizian, eguerdian, jakindak ero gainera arratsaldean egun pasa polita geneukala, ondo, oso ongi. Eta topari badakau? Bueno, eakutsi kamara. Buelta eman, hoxe! Bueno, galdera txiki bat ingo izue biloi, bueno, eharra montatu duzue partida horretik. Zakit ze sentitzean, derbi baten aurretik kontzertu ematea. Gisa esan oso polita, ni Real zale bezala eta Realeko sozio izandako bezala, oin denbora gutxiakat. Plazer badano eta bueltatzea eta oso polita izan da. Oso gukuigarria da, txoria hemen gotzea da, la hostia, jendeak nola besten duzukin, da oso pasada bat. Da gaina, zunekin hemen, pasate. Oso ondo. Gaina gaurko gunean, txori, duloko jendia zeon ere, bueno, nik uste ja, zele guztia abestu duela. Bai, gaur gaina, oso egun berezia da, oso polita. Mira, bai. Gol de Eugenio.
engancha bien Gorrocha, se convierte en un pase para Oyarzábal, lo tenía mordido Gorrocha. Tengo que decir que Joseba Alcorta se ha equivocado. Eugenio ha metido 2. Bueno, familia, nila hotxi gabe, baina nola bizi ez du partidua? Oso ondo. Egia atentzio, baina nik uste realakin beti aitokatza igula sufritzia, baina azkenengo zapore honekin, balio ditu, honek beste hilabete askotako, poza. Arkaitz, laume, emaztea hemen, kristona ez da? Kriston, subido ya! Gaurko eguna, errepika ezina. Bazkaria bintzatez. Kriston bazkaria indeu. Bai! Kriston giroa eta irabazi. Ta beste bat egingo du hurrengoan, baina kamari gabe! Kamari gabe, hoi da! Bueno, familia, nik uste ez daola bideontako itxiera hobeagorik, probintziako familia batekin eta probintziako jokalari batekin. Jon Gorrotxategi, ze sentitu duzu olako gola satuta gero? Ikaragarria izan da. Ikaragarria azkenengo sensazioa, afizioa dana horra animatzen, danak hemen korrika, ikaragarria izan da, eta eskerrak hau afizioa, horre gondiala azkenengo minutuan. Kepa, galdera bat ingo dizut. Zer esan nahi duzu Jon Gorrotxategiri? Eskerrik asko. Ba, huxi izan da gana. Mila esker eta beste bat arte. Amarrean!